batzu txarragoak dia, behin gau oso bat pasatu nuen, egun sentiai begira, ez dago ezer tristeagorik, tristea izatea baino, horregatik egiten dut barre, malkoak irtetzeraino, bakarrik egon nahi nuke, bakarrik zure onduan, udaberria itzalgo aurrean.
Malkoak irtetzeraino. Ongi etorri da nori, gaurko ospakizunera. Itxidozkuzu zulo bat, eta zuri guztetan jatzun, zulue ikusi eta galdetzie. Zulo hori zer? Segaitik? Nuntik? Zertan bihurtu zeinke zulo hori? Guztetan jatzun gauzak kolokan jartzie, diskutitzie. Eta hemen egongo bazine gaur, ziur gaurko eri ben puntiaterako zeunskizola. Baina gaur jasotzietoketan jatzu txotxe. Urte askuen emon eta gero. Gaur kejarik ez, komentariorik ez, gaur zuretzat da hemen guen. Utzide oskuzu zen ametxe gaitik. Ospatu zaitzagun gaur. Eta itxide oskuzun zulue, zertan bihurtuko dan ez dakigu, baina seguru urtengo jakule lora bat, edo zuhaitz bat, edo ibai bat, gauza ederrek lekue bier da belako. Eta zuk lekue egiten eutziezun. Guk ezagutu zintxugun zelako poza gurie. Beste batzuk ezintuen ezagutu, baina gu dano gogoratuko zaitugu, eta gure arduri da ezagutu ezaituen hori bai zu gogoratzien. Motor baten ez, baina furgoneta hori baten ikusiko zaitugu, edo koleta bat ikusten dugunien, edo keie. Baina batez be ikusiko zaitugu, gure barrure begiratu eta ikustien lora bat, zuhaitz bat, edo ibai bat hazidala hemen barruen, norberak izen leiken tokirik ederrenien. Ekitaldi xume baina bihotzetik egindako honetan, ikasle eta irakasle hoi, lankide, familia, lagun ugari batu gara. Aldez aurretik, denoi, eskerrik asko gerturatzearren. Gure asmoa, berak gustuko izango lukeen omenalditxoa egitea da. Horregatik, musika, antzezpena, txapligoak, sua, bertsoak, koplak, dantza. Bere mundua inguratzen zuten elementu guzti hauek batzen saiatu gara. Eta txotxek ikastolan ere indakoa, betiko ikastolan jarrai dezan, zuhaitz bat be landatuko dugu. Neguak eraman ziguna, beti, egunero, urtaroro, presente izan dezagun. Ametxen kontrabandista izan, zara zure bizitza hontan. Ta hauek guri kontatzerako ez zara geratu lotan. Danok ibili gara lantalan, irudimenaz borrokan. Ta etzen duen behin besinistu ingurukoen derrotan. Tira eta tira sokan, tira eta tira sokan. Kilonbotarrak bozka batekin etorri gara bertxotan. Hankak lurrean ditugu baina buruak hanka palotan. Hankak lurrean ditugu baina buruak hanka palotan.
Utopia eta kilombo jarri, zenituen buruz buru. Ta zuri esker bide ilunak bemaitatuko ditugu. Liburu denak amets bihurtuz, ta ez ametsak liburu. Mundu honetan baditugula beste infinitu mundu. Ta helburuak helburu, ta helburuak helburu. Arnaz estua arnaz bihurtzen zendun segunduz segundu. Zuk piztutako txinparta ura bero mantenduko dugu. Zuk piztutako txinparta ura bero mantenduko dugu. Iritzi helduak uste handikoak gure herriaz. Goiz eta arratz berriketan gure herriaz. Nik ere nahi nituzke halako segurtasunak eduki. Baina gauzak zer diren kontuak etzaizkitateatzen ongi. Hori suertean nonaikoak diren oienan. Sasi guztienen gainetikan dabiltza egan. Inork ez zidan esan, euskaldun izatea zeinek ezadan. Hobe nuela hautatzea, munduko hiritar izatea. Kantu lehunak nahi nituzke jarri, eguzkia zaindu maite duzun hori. Hala esaten didate, zertan zabiltza maite kontuetan. Elkar bizitza jokuan, eta zu berriz bertso txikietan. Kantu lehunak nahi nituzke jarri, eguzkia zaindu maite duzun hori. Kantu lehunak nahi nituzke jarri, eguzkia hainu bian denari. Zaindu maite duzun hori, zaindu gorroto duzun hori, zaindu maite duzun hori.
kurtso bat dute. Gustokoak zenituen, mendia eta bizikleta, lanak egiterakoan, bata bezala bestea, pozik ibilia zara, urrin batera bestera, alforjetan gauza gutxi, begiak zabal ordea, marrazkiak egin eta bizipenak idaztea, hori zenuen helburu, hori zen disfrutatzea, zenbat postalta argazki, zenbat doinu sentibera, zeuretzat bizi zinen baina, posa eskaintzen aldera. Askorentzako oraindik, beharrezko zinenean, ametsak bat agertu zen, bizitzaren onenean, une latzak izan arren, inoiz ez zenuen etxi, eta hurbil zenuela, ezin genuen sinetxi. Jaio zinen, bizi zinen, zure bidea jarraituz, bizitzaren lasterketan, pedalak gogorraz tinduz, egunen etorrian, seguru izan zaitezke, gogoratuko zaitu, antzerkiren bat zuzendu. Lehenengoz parez pare, urduri eta erabe, gero lotuz hainbat sare, hain tranquilta lotxagabe, mundua egin zendunez etxe, ta zure historioen labe, nerabe asko handi bihurtuz, eta umeak nerabe, San Agustingo beroan baina, kaleko kontuen alde, hitzak datozkit barrutik eta ez dira inoren jabe, guztia esan nahi dudalako nondik hasi jakin gabe, nondik hasi jakin gabe. Orain nator esatera, bertso honen hasiera, rokanrola abestera, kaguen la Rusia
ospera. Ia egunero gogoratzen dut zuk esandako berbera. Historian joan daitezela, denak popatik hartzera. Gure bidaiak jarraituko du txotxe zurekin batera. Bizikletaren laguntzaz edo, hankapalotan aurrera. Pedalei esker mugitzen baita bizitzaren errubera. Bizitzaren errubera. Txotxe joan zanean, bihotzetik eta burutik mila reflexioak egin itxun. Zalantzak izan itxun, egokia zan edo ez, zuekin konpartitzia, baina uste dute lagunen artean gauzela bai, eta, horrela pentsatu neban. Txotxe hil egin da. Nire laguna. Gure laguna. Bere heriotzak nirera hurbiltzen nau. Gurera hurbiltzen gaitu, ezinezkoa badirudi ere, heldu egingo zaigu baita.
hainbeste ilusio, desio, keska, urduritasun egonezin, hainbesteko abiadura utzuneak betetzeko, hainbeste joen etorri, hainbeste sorkuntza eta mundu hobeagoak amestu, hainbeste bestaldera begiratu, hainbeste postasun eta atzekabe, bukatu eginda. Neurri batean bai, eta ze ondo atal hori bukatu egiten dela. Belaunaldi gutxi barru gure izena ere desagertuko da. Baina badago beste atal bat oinarrizko dena. Ezagutu eta maitatu gaituzten guztien artean banantzen dana, eta gure bihotzan irauten duena. Hau da, maitatzearen bizipena. Nire ustez, bizipen hori gugandik eta haratago transmitituz doa. Gurasoak seme-alabei, nebarreben artean, lagun, lankide eta ezagunen artean. Batzutan, une laburretan, elkarrekin bizi izandako argi izpi bat baino besterik ez da. Besteetan berriz, urteetako elkar bizitza, laguntasuna, elkar zaintza, besteen bizimodua pixka bat erresten emandako denbora. Maitasun berbera, eguneroko mila zeinu txikietan transmititzen dena, eta sarritan errutina barruen sartuta daudenez, ez ditugu ez da atzeman ere. Hainbat keinu, konplizitate edo adorea erakusteko begiradak, umorea eta barre algarak, ahopean esandako hitzak, edota burrumba eginez behar izenez gero. Hainbat besarkada eta musu, samurtasun zeinu, lastanak, trankiltzen duten isiluneak. Badakit maitasun horren eramaile garela, baita maitasun eza eta destrukzioarena ere. Baina uste dut, maitasunak ehuntzen dituen sareak eraiki, indartu eta edatzen duen esperientzia da. Gugan txertatuta gelditzen dena, gure denean, eta maitasun hau aukeratzeko gai garenean, gure kontzientzia horretan jarriz, gure gizaki identitatearen eraikuntzan ari gara lanean. Eta hori da gure legatua, hori da zure legatua, Txotxe. Eta zer besterik, gugandik haratago doan maitasun horrek, beste energia plano batzuetara eramaten gaituela sinistu nahiko nuke. Eta energia plano horretan gure egoa soberan dugula. Eta elkar konektatuta danagaz bat eginda gaudela, ekilibrio eta bakean. Eta nire irudimenetik urrun geratzen den era honetatik edatu eta bidaltzen dugu bizitzaren indarra kosmosera. Eraldaketa horretan ziztu nahiko nuke eta zu, Txotxe, zu ere hor zauzela. Eskerrik asko gurekin partekatu duzun maitasunagatik. Gutariko bakoitzak zurekin bizitakoagatik. Denontzat zorion kimu bat izan delakoan eta izango dalakoaren desio eta esperantzarekin.
dezagun munduan klasora! Pentsatu, pentsatu, pentsatu! Makula, makuku! Saka, saka, sakila! Alua, alua, alua! Pentsatu, pentsatu, pentsatu! Makula, makuku! Saka, saka, sakila! Alua, alua, alua! ¡Qué barbaridad, Marta! ¡Qué barbaridad, Marta! Gora gure kapitain pilotu! Gora gure kapitain pilotu! Egun denak ez dia txarrak, batzu txarragoa dia. Behin gau oso bat pasatu nuen, egun sentiai begira. Ez dago ezer tristeagorik, tristea izatea baino. Horregatik egiten dut parre, malkoak irtetzeraino. Bakarrik egon nahi nuke, bakarrik zure onduan. Udaberria itzaldu aurretik, erre dezagun negua. Erre dezagun